orain getarian antxoa sartu da. Goazen antxoak arrautzastatu goxoak prestatzea. Lehenik arrandegian eskatu antxoak garbitzeko eta barruko hezurrak kentzeko. Lehenengo arrautzak ontzi batean jarri eta ondo irabiatu. Beste ontzi batean irina prestatu. Ondore, antxoak irinetatik pasa eta gero arrautzetatik. Azkenik, olio beroan frijitu. Ikusten duzue, errezeta oso erresa da. Espero dut gustatzea.